Oiartzungo kopla txapelketa. Gainera kopla txapelketa bat jarriko dugula martxan. Eta 15 egunetik behin gai bat izango da dantzan. Ze jarriko zutela martxan? Kopla txapelketa. Ta 15 honetan zerren inguruan edo zertaz bota behar da, kopla? Ekainan 14tik 28ra gaia izango da euskera. Audioa biali, 6-8-3-3-7-6 zenbakira WhatsAppez edo Telegramez. Bakarka edo eta taldeka zuek altzute kantatu, ta bestalde originala da guk ohi duguna bilatu. 3 sarita lehenengoak izango du bazkaria, eta pasatzen utzi behar alduzu alako saria. Oiartzungo kopla txapelketa.